iruditzen zait, azkenen bai bakoitzak hausnartzen ditu gauzak, talde txikitan antzinean, ez zabaida diala, baina bai iruditzen zaitela oso beharrezkoa holako eztabaida bat, hainbeste peinen artean ematea. Interesanti edalakon, de importantie, emakumek topatie noizpeinka, alkarregaz berba egin, eta hemendik eta aurrera zertzu lanak egin beharko dugu zen, bakoitza beran herrizean, horrek adostuteko. Bueno, nik ikusi dut egon diela ideia pila bat batez ere, eta egon die ikuspuntu desberdinetatik ikusitako ideia berdinak. Orduen, emoten dago aniztasuna handitza mugimendu feministai, eta uste dut badala aukera bat edo pizkatoiek birplanteatu eta bakoitza beste tokizan jarrita badauela bidea egiteko ideia guzti horien ekarpen bat edo Zandala danontzako txute handi bat, eta hor sortu dan konplizidadia eta motivazioa horrekin gelditzen. Hain esparru desberdinetako, hainbeste emakume juntatzeko nik uste gaizkila bat atea diala, gure bueltak eman beharrekoketa.